jarriko gara webgune berria estrenatzen du gaur. Webgune berritza batez ere arrazoi bategatik. Komunikazioan esparrua guretzako udal administrazioan oso oso garrantzitsua delako. Egunerokoen ekintza pila bat sortzen dira udalean, ekintza edo erabaki asko hartzen dira. Eta erabaki edo ekintza horien arrakasta hain zuzen horretan dago, ez? Herritar bakoitzaren gana iristea eta bueno, herritarra jakitea azkenean bueno, ba, zertan ari den udala edo zer berri dauden gure herrian. Gora dakagu menutxo bat lau elementuekin, ez? Ba, bueno, udalari dagokiona, zure zerbitzura edo herritarren zerbitzura zer eskaintzen dugun, Andoain, Andoain bezala ba, bai turismoaren aldikan eta bai datu estatistikoak, herriaren baldizkariak, elkarteak eta hori, ba, bueno, hemen ikusiko ditugu, eta gardentasuna. Gardentasuna, ba, pixkat, aurten sartu da lege berri bat, gardentasunari dagokionez, eta derrigortuta gaude, ba, bueno, hemen informazio kopuru bat, ba, hemen nolabai publikatzen. Gardentasuna, ba, bueno, Gipuzkoa Irekian, eta hemen dakago, ba, bueno, zelatu ireki dauzka udaletxiak, eta gardentasuna bermatzeko, ba, ze nolabait, ze datuk edo ditugu argitaratuta. Orduan adibidez, ba, bueno, gardentasunan katalogoan sartzen gara, eta hemen ikusi dezakegu adibidez, ba, bueno, bai, ze ingurumen informazio, udalaren aurrekontua, ze planak, handoinko elkarteak, ba, bueno, hemen dakagu informazioa osorik. Eta bueno, eta datu ireketan berdin, ba, bere katalogoa daka, eta hemen foraldunditik ja udaletxe bezala datu ireki batzuk nola ja derrigorrezien ja beraiek automatikoki publikatu egin dituzte. Herritarra behintzat, ba, zenbait momentutan udaletxea etorri behar ez izatea, ez azkenean, ba, bueno, edozein eskaera data, eta bueno, ba, orduan, atal berri bat sortu da webgune berriarekin batera, zerbitzu telematikoak. Hemendikan bai errolda ziurtagiria, eskaerak, inskripzioak, bueno, hemen dana telematikoki egin dezakeguna da.